Gaur euskararen nazioarteko eguna ospatzen da. Munduko txoko guztietan. Kontinente guztietan daudelako euskaldunak, eta euskara gutxien espero dugunean entzun daitekelako. Ez dakigu zehazkin nondik datorren euskara, ezta noiz hasi zen euskara erabiltzen, ezta nortzuk erabiltzen zuten, ezta zertarako. Baina gaur egun dakiguna oraindik erabiltzen dela da. Jarrai dezagun erabiltzen. Lehenengo euskaran eguna 1949an ospatu zen, abenduaren 3. Jai hau Euskal Herrian eta Txerrian ere ospatzen da. Argentinan, Uruguain, Venezuelan, Ingalaterran, Italian... Jolastu, euskaraz. bizi, Euskaraz. ligatu, Euskaraz. ikasi, Euskaraz. eta lan egin, Euskararen alde.